Agur bero bat berriz ere ikusentzule zareten guztioi. San Juan narren garaipen handia, historikoa esango dugu, emakumeen lehian, 4. urtez jarraian nagusi, eta orain gizonezkoen txanda izango dugu, 14. jardunaldia du, aurtengo Euskolabel Ligak, eta gogora dezagun lehenik eta behingoz nola ditugun gauzak, atzoko lehen jardunaldiaren ostean, errenta ederra, errenta oso aipagarria hori jok lorturikoa, 15 segundu luze Urdaibairi, Hondarribiari 19, Zierbenari 46, hauek ohorezko txandan, gero Kaiku, San Juan, San Pedro eta Astillero, hauek bigarren txandan, eta orain lehen txandan, atzoko lau apalenak Ares, Ondarroa, Tiran eta Kabo. Gogoratu nola dugun zailkapena, Urdaibaik 146 puntu, eta 5 garaipen, Hondarribiak 140 eta 3 garaipen, hori jok 4 jardunaldi irabazita, 131 puntu, Kaiku 4. da, zelkapen nagusian 106rekin, Zierbenak ikurriña bat 84, bekaldean, Kabok 45, Aresek 41, Astillerok 30, patroien zelkapenean gogoratu lidertzan, Joseba Amunarriz dugula, 15 punturekin, Hondarribiko patroia handiaren atzetik gero Jimeno Kaikuko Kantabriara 9rekin, eta Aranberri Orioko patroi Zarauztarrak 8 puntu ditut, eta 3. da patroien zailkapenean. Ea ba, astear da, gizonezkoen lehenengo txanda, eta oso txanda berezia, Tiran lehen kaletik, 2. Ares, 3. Kabo, 4. Ondarroa. Galiziako 3 traineru, eta Ondarrutarra. Bai, eta besteak beste, Ondarroa eta Tiran, estropa eremuaren 2 ertzetan, 2. txandan, ohituta ikustera gauden taldeak, eta biak ere borrokan, hortxe. Ligan 7. bukatzeko. Eta 9. ez izateko ere, bai. Tiran 7. 76rekin, Ondarroa puntu atera eta San Pedro ere gainean baitute. Acordaos de esas 3 primeras. Hor dira ba, Agustin Fernández. Eta epailen agindutara kokatzen ari dira. Estropa eremua garbi ikusten dugu, Ibon. Bai. Aizia egonko. Ontzi asko ala ere, Dale, Toni. Ea ba. Tira, Pedros. Aresek, pixka bat aurrera joan berko du. Seguir. Gainerako 3 hortxe daude, Bai. Vale. Tostaren bateo beste, Ares, atzera xeago. Quietos. Atentos a la salida ya. Ares, behar bezala kokatzen den. ¡Veamos! Arazoren bat badu, Agustin Fernandezek, Txikota askatu du. Txikota utzi. ¡Veamos! Korrontearen lanak dira horiek. Eta berriro kokatu nahi du ontzia. Atentos, estribor. Eman estribor. Zailkapenean gogoratu. No, favor. Ontzi hauen artean badela burruka polita, Tiran 76 punturekin, Ondarroak 75 ditu, eta Kabo gero 45. Eta Ares azken aurrekoa, Ares playofferako postuan. 11 puntuko errenta du Astilleroren aurretik. Hor dira, Aresekoak. Zilak azartuko da patroia estatxaren bila. Normalen kontrako izaten da. Gehiago behar du, laguntza gehiago. Hau itxasoa da. Mira, zelanak, Vamos, solo Toni. Orain bai. Toni, babores. Seguir babores. Orain hartu eta enfilatu egin behar du. Hori da. Alden guztia estatxa horretira, hortxe, gehiago ez. Quietos. Beste arazo bat izaten da, gehiagik tiratzea. Utsi ezinik, patroia edukitzea. Hor dira beraz laurak. Sigue Toni, solo Toni, vale. Quietos ahí. Ondarroa zertxo bait. Atento, Toni, sigue. Hortxe ditugu. Epailes- Matematikoki ez daude. Epaile zorrotza du. egokitu zaigu gaurko. Bai, zorrotza benetan. Ia ba, Ares pixka bat, tozar diren bat, aurreratzen denean. Baina ez du ematen gehiagorako. Begira, Agustin Fernandez nola dagoen. Bai, Ugaitz Mendizabal bezala. Eskuineko besoa begira nola daukan. Arretxek izaten du horrela. Bai.
Bueno. Ala beharko du. Baizte, altzatuko aldo. Atentos ahí abajo esas paras. Ez du, aguantatuko, Juan, egingo zaio Agustini. Bai, noski. Begira, Areseko aurrekoak zelan egiten ari diren. Enfilazioa galtzen ari da. Ares enfilazioa galtzen ari da. Quieto, Toni. Proba. Bandera txuria. Atentos. Bai, Badoa. Ondo kostata. Gerri pixka bat ere behar da ba. Horrelakoetan ikusi. Danak alegin bizian ari direla eta zentimetro batzuen gora beran. 30 zentimetro. Eta gero estropalarien neke hori, eta... Bueno, bazen aurkezpenekin. Ares eta Kabo buruan, segundu bateko atzerapenarekin tiran eta ondarroa. Eta gaur Kanbadosek bere tosta aldatu egin du eta guztira 4 aldaketa. Hori da estriborrean bi, Daniel Santiago, atzo espaldatik aritu zen mutile, eta Jose Angel Gartzia sartu ditu, Pedro Jesus Fernandez eraman du espaldara, eta aurrekalari Adrian Miria sartu du, eta bueno, baborrean hankeko aldaketa. Pablo Gartzia hanketik, eta Turko Kanbados bera. Orain arte ez dut gogoan aurten, post hortan jokatu duenik. Denak pasa behar ditu martxa honetan. Josebaren laguna da, Joseba Fernandezen laguna da, eta... Gure ere zalea da, aurten gutxiago, baina zalea da. Bai, aurten buru belarri zentratua dau, bere entenatzaile lanetan. Bueno, hemen Ares, Galiziako iruntziak orain pare-parean, eta Areseke gaur, Aresek ere 4 aldaketa. 4 aldaketa, 3 aldaketa egiten ebilia azken aldian, Agustin Fernandez, orain 4, estriborrean 2, Pablo Loureiro, aurten fitxautako mutila sartu du, 2. tostan, eta Abraham Vázquez, 5. eta baborrean berriz, gerri-gerrian, Adrian Cordero, eta babor espaldan Miguel Permuy. Ojo cuando viene la ola, Eta segundo batean ditugu laurak, Ez dago hortarte handirik. Ondarroa ondo atera da gaur, Bai. Ondo besteekin behintzat, azkeneko 2 estropaetan ez bezala. Eta hemen Cabo da Cruz, Beni Silva veteranoa prestatzaile. Eta patroilanetan gaur Oskar Hermo. Eta 2 aldaketa bai, arraularien artean. Hori da, biak baborrean, Zerradilla veteranoa, bere ohiko tostan. Gaur arraunean, 3. alegia, 5. David Fernández. Eta lehorrean geratu direnak, Borja Gartzia eta Alexander Leston. Cabo orain buruan, ikusten duzuenez Ondarroa hurbil eta 2 segunduko atzerapenarekin tiran eta Ares. Mira Ondarroaren norabidea gaur ere, atzo 4. kaletik joan zen, Cabo bezala biek asko sufritu zuten, gaur 4 aldaketa Ondarroan. Alaxe da. Baborrean 2, Mikel Peña eta Iñaki Elorrita sartu dira, 5. eta 6. tosta estriborrean urrenez urren, eta baborrean berriz, kontrankean Josuelu eta espaldan Jon Arrizabala. Asko sufritu zuten, Ondarruk eta Cabo 4. kale horretatik. Cabo buruan da, aspaldiko partez. Begira Ondarroa gaur ere. Ez dakipa esotu duen zerbait eraman. Bueno, eta David Alvarezen hitzak ekarriko ditugu pantailetara. Tirangoen patroia, urte asko, hor txopan eta gaur Getariako kaian, estropada hacia aurretik, azalpen hauek egin dizkigu. Está claro que a principio de liga pues era otro Tirán, ¿no? Buscábamos pues la tranquilidad de la liga y la conseguimos. Y ahora pensar en otros objetivos, y está claro que el objetivo es el que nos marcamos todos. Hay gente que se está peleando la liga, nosotros creo que estar un poco más arriba, un poco más abajo, bueno, no es que nos vaya a aportar mucho más. Creo que sí entrar en la concha para cualquier equipo, y más como nosotros, que lo hacemos porque lo hacemos y soñamos, ¿no? Como cualquier remero en entrar ese jueves, pues está todo enfocado ahí. Bueno, gaur ere hortxe ditugu, Cabo aurretik eta Tiran azkena. Zailkapenean, 4 artean, puntu gehien dituena, Tiran da. Atzore aipatu benun, horrentxo 36 paladan Tiran, atzore aipatu benun, Uztailean oso itxurona eman zuela, iaz baino hobea eta erregularra, eta abuztuan gehiago kostatzen ari zaiela. Azalpena berak eman du, kontxarako eta kontxarako, bueno, kartutxo guztiak, orduan tiro egiteko ari dira, gordetzen, baina horrek arriskututik ere izaten du, jokaldi horrek.
Tiran eta Ondarroaren artean puntu bakarra dago, eta Ernest San Pedro 9. da, eta 72 ditu, Ondarroak 75, Tiranek 76. Baina hemen klub bakoitzak etxean markatzen ditu helburuak eta aztertu beharrekoa aldagelan. Hitz egingo dute entrenatzailearekin eta gero noski bulegoan klubeko arduradunek. Horra, Kabo, atzo azkena izan zen, Kabo. Segundoko errentarekin Boiroko gorria. 5-0 Ondarru. 5 eta 11. Tiran eta Aresentzat. Denak ere hortxe dira, Eta Ondarrutarrentzat 5 eta 12 hartu dute epaimaia. Segundu batean, laurak. Maniobra ostean, hor kokatu da Tiran Kaborekin batera. Bost minutu eta 10 segundu behar izan ditu Kabok. Barrura ez dira, askoz azkarrago etorreko. Zerbait baina askoz azkarrago ez zait iruditzen. Aresentzat test polita da gaurkoa, ikusteko beste hauen parean, koska bat gorago dauden hauen parean, eusteko gai diren ala ez da, jo? Eta playoffa prestatzeko onena, entrenamentuak eta lankarrak eta bai, baina hemen lehiatzen, orduan zailtzen da eta benetako proba horitxe izaten da. Edozen entrenamentu baino hobea da, estropadan bertan, entzaion bat, eta orain sentsazio onak ematen. Laura Kalkarrain. Jokin Arrasate, Ondarroa, egun hon. Bai, egun hon. Pantaiari begira izan ere gaurko lehia oso estu doa. Bai, momentuz estu da, eta ia lortzen duen txandan aurrenak xati. Asetzan da, Galiziarrekin arraunean egitea egokitu zitzaizun atzoko emaitza kontuan izanek. Bai, atzoko emaitza esan ona izan, gure ustez laugarren kaletik junginan da esan onena izan. Baina, bueno, gaur esan dozu modure, Galiziko hirutaldekin, baki hau oso gogorra dile, baina, bueno, gobe gogorragaz eta ia ondotzen duen gaur. Atzoko emaitzak ere, zertxobait gehiago, konprimitu dute salkapen nagusia eta hortxe San Pedro eta hortxe baita ere Tiran, Hori da, San Pedro hurbildu asko, baina, bueno, gobe Tiran pizkate hurbila dagoa dakauon, eta boix, ia lortzen duen 8. mantendu, eta ia lortzen duen 7. altzatu. Joki, nahizu, badakizu ez zeozek gehiago atzoko lapurretaz? Ez, eta pentsatzen dugu ez dagoela merezi buelta gexei emoti, gaur ja zentratagaz estropadan, eta, bueno, atzoko disgusto txiki bat, baina ja pasada eta listo. Sorte hon, eskerrik asko. Bega, eskerrik asko. Hala da, horrek ez du bueltarik. Bueno, Tiran orain estropadaren buruan poparian Tiran badabil, eta hemen ditugu ontzi bateko errenta hartuta. Orain Kabo baita, Kabo sufritze. Bai, ziabogan aurrena zen, eta orain, 2 minutu terdi pasatxoan, sinales txarra izaten da hori. Tiran lehen kaletik ari da. Ura gora, korrontea gora dator, behar bada orain barrura, gehiago laundu duzake. Aizea ere, oraintxe dugu, goiz osoan 16-17 kilometro ez ditu harrapatu, eta orain bai. Eta aizea, atzoko norabide berean, alegia ipar-ekialdeko. Baina gutxixago, baina norabide berean. Orain urte garaia hauetan da, normal naus izaten da. Garbi Tiran, ikusi, norabidea, eta Ondarrutarrak ere, alduten neurrian, atzean ez geratzeko, olatu bila ez da, arrantzara. Atzo ere bide galtzerik egin Ondarrutarrak egingo zuten, eta gaur kanpora ere bai. Barrura beste kontu bat izaten da. Kanpora, alegia, korrontea ez baldin bada zuzena eta hori zaizteko, normalean bide galtzea eta barrura ez, barrura propio bilatuta eman ikusten. Horain Kabok hartu du olatua. Ondarrutarrak, laugarren kale horretatik atzeratuta. Eta are zeusten. Baina orain Kabok egin du, atzetik aurrerako. Bai, garbi. Buenísima, Sigue esto, calidad. Gauza bat garbi daukagu. Kabokoek ez dutela amore eman. Ez. Eta aurten ere, bere mailan, estropada satirikoena bukaeran egiten dute. Orain zekina, zera garrapatu dezake, Tiranek. Beste baino gehiago ere dutzatzen. 220 metro balizara iristeko. Hor, lan erditako maniobra egin beharko dute, bigarrengo.
Ondarroa bere kalearen bila, orain begira, Ondarroa golaturen bat harrapatu Ondarroa. Bai, handator. 4 segundo, eder, 11 bat. Tiranek errentatxo hori badu, lortu du luze honetan. Orain postera ere, bai, gora. Urrutiago ibili dira, Ondarroa. Orain Tiranek berri zolatua. Hor dira David Alvarez eta bere mutila. Ea balan erdita. Treneru bat pasatxo. Ondo Tiran, 10:18. Baleko ziaboga. Arezek ere bai, Kabo, Zabalen, irteran, Ondarroa atera ezinik, begira atera ezinik, hori txarra. 10:23 Arezek, Kabok 10:24, Ondarroak ere 10:24. Eta irteeran Tiranek Arezi bost, Kabori 6 eta Ondarruko Antiguako Amari 7. Hor da Tira. Equipo, escúchame. 5 delante en boya. Pantalla polita. Por favor. Ahí. Quiero que se largo. Eta oso testo nahuentzat ere. Akontxari begira daudela, ba begira. Estropada eremu hau, oso aproposa testa egiteko. Ondorioak ateratzen. Bai, kontxan bi puntak libratu ezkero, han sortu daitezkeen baldintzen, oso antzekoak ditu gaurkoak ere. Manuela Places, Cabo, unos días. Bueno, buenos días. Vaya duelo de gallegos, en esta regata. Sí, hoy parece que estamos ahí los tres luchando. A ver lo que se puede hacer de aquí a final de regata. Y es que la regata de ayer de Cabo no fue nada bien, ¿no? No, la verdad es que no. La regata fue francamente mala, pero bueno, hay que seguir tirando. Los chicos hoy están con ánimos de mejorar, a ver si de aquí al final de regata conseguimos algo. Y nada, las preocupaciones del club realmente ahora mismo no son estas, porque bueno, el objetivo más o menos está conseguido, que era mantener la categoría. Y ahora pues un poco ver qué se va a hacer para el año que viene. Eso te iba a decir, ese 10º puesto está bastante atado ahí para vosotros, pero ¿qué pasa con el futuro? Pues el futuro se presenta complicado, porque bueno, creemos que la trayectoria que vamos teniendo estos 2 últimos años nos estamos estancando. Los demás equipos están mejorando y eso es muy peligroso para nosotros. Entonces, bueno, tendremos que reestructurar todo, tanto a nivel de infraestructuras como a nivel deportivo, y a ver lo que podemos conseguir para el año que viene. Pues veremos qué es lo que conseguís para el año que viene. Muchas gracias, Manuela, suerte. Muchas gracias a vosotros. Hasta luego. Nahikoa esan du, Bai. Places andereak, badakigu beste klub historikoan Tiranen ere, ez doala demoraldia, Arazo hondiak. bai, oso posgarri eta gustura lanera jarruteko moduan. Duela aste pare bat, uste dut Hondarribiko kaian izan zela, Beni Silbak aipatu zidan, bueno, ondo pentsatu behar dugu, etorkizunean zer egin, eta olako gizon batek hori esaten dizunean, hain ibilbide luzea egin duenean, klubean, beti urte honaietan, urte apaletan ere bai, gero emakumekin, orain berriro Gustavo Vázquezek kargu hautsita gero bera arduradun, eta argi dago kezka badagoela, aurten bigarren ontziko mutil honentsuenak edo pasa dituztekora, bigarren ontzia ezin atera, eta hor badago hor Arraun Elkarte barruan kezka handi bat, ez? Hori Places andereak esan du, kluba oso osorik berregituratzeko, hori pentsatu beharra daukatela, eta gainera Kabok duen aurrekariarekin, badakigu, urte batean uko egin ziola, garai bateko, KL Ligako plaza horri. Postua utzi. Bai. Ez galdu, utzi. Utzi, Tiran ere, zer handiekin, diru arazo handiekin, Meira ere, playoffera etorri ez etorri, horre pentsatzen. Izan ere, Galiziako arrauna eta Euskal Herriko arrauna, bai babesle aldetik, jarraipen aldetik, eta beste maila batean daude. Eta hauek kirolaria dira, eta gogoa dute, eta saiatzen dira,
baina urte bat, bi, egin daitezke horrela. Eta baina askotan bidaie- egitura sendo bat behar da. Bidaien kontua aipatzen dute eta guk askotan entzun egiten dugu, aitu baina entzun ez, benetan, azte guk Juan etorri, mutila hauek, bakarren batzuk bihar goizeko ziritan lanean egon beharko dute. Eta horrek xautu egiten du pertsona. Zenbat urtetan joan da David Alvarez tirango patroia bera, heldu 10etan eta gaueko erreleguan lana Hori egiten. da. Errez esaten da, Bai. Zazpi sortzu orduan joan egin behar da. Bueno, gu hemen kontu kontari ari garen bitartean, Galiziarren arteko lehia estutu eginda. Horrez dago konturik, Ondarroa geratu da orain. Aukeran, soka eteten den, puntutik behera. Azkeneko hiru estropadak Ondarrotarrenak, emaitzari erreparatuta bakarrik, urte osoan gertatu etzagina. Hiru estropada, unak ez, kateatu egin dituzte. Txarrak ezago. Beste dato bat, Tiran, zailkapeneko zazpigarrena da, eta Donostiako lehiari begira, adibidez, Erlojupekoari begira, eta oso hurbilegi ditu brankaz, zailkapenean atzetik diren traineruak. Honek esan nahi du, egun bakar batera, kalearen eragina, baldintzak, gorputzaldia, dan aldatzen dela. Olatu aldia, etorri ez etorri. Ez da horrela diferentzia hori. Oso koltxoi, oso lastari gutxi du, Tiranek. Eta sentsazioa, San Juanek esate baterako, seigarren zailkatuak. Gora egin duen bezala. Du, sendoago ikusten dugu. Tiran hor ikusten da, eta ez zailkapeneko puntutan bakarrik. Errendimenduan, San Juan eta Tiran artean, hortxe, marra bat. Bueno, 15 eta 59, Kabok 15 eta 50, Aresek 15 eta 51, Ondarroak 15 eta 55, 6 segundotan ziren azken ziabogan, orain Tiranek Aresi 2, Kabo 3, hor burrukan oraindik ontzi bateko atzerapenarekin, Ondarroak 8 segunduko atzerapena du. Juan Manuel Vidal Ares, según ambos días. Buenos días. Duelo de gallegos, se lo he dicho antes a Manuela, y además es que más que nunca, porque habéis dejado a Ondarroa atrás, ¿no? Sí, nos está saliendo una regata, creo que bien por ahora, a un segundo de Tirán, con Cabo, Ondarroa se está quedando un poco, y a ver cómo acabamos ahora. Importante sería dejar también en esta tanda a Cabo detrás, ¿no? A ver, es importante porque, lo bonito sería ganar la tanda, pero bueno, más importante sería dejar a Astillero en la otra tanda también. Bueno, se van acabando las jornadas, esta Liga Euskal va llegando al final para algunas embarcaciones, al menos la semana que viene no tenéis que viajar, ¿no? No, es en Galicia y al lado de casa, digamos. ¿Cómo os planteáis estas últimas regatas? Pues un poco como te dije ayer, las regatas hay que remar en plan, nosotros un poco pensando en el playoff, pero bueno, competir lo máximo porque tampoco te puedes relajar y pensar mucho en despistarse, digamos. Entonces, pues nada, a intentar hacer buenas regatas allá en Galicia también. Pues que así sea, suerte, gracias. Muchas gracias. Ares oso luze polita egiten ari da, Ibon. Olaturik pixkorrena bera ari da hartzen. Eta bentaja badu, atzetik aurrera datorrenak beti beste espiritu bat dakar. Eta motivazioa, bai. Aldamenean Tiran eta daudela, beste zailkapenean beste maila batean dauden elkarteak. Ángel Manuel Vieitez, txandako beste protagonista Tirán, egunon, bos días. Buenos días. Bueno, de momento mandando en esta tanda, pero ojo a los gallegos, ¿eh? Sí, sobre todo Ares. Pero bueno, hoy los chavales salían con ánimo y con ganas y ahí está el resultado. Sí, porque hablando de lo deportivo, los chavales están un poco, no sé cuál es la palabra, cansados. Un poquito desmoralizados ayer, pero bueno, hablaron entre ellos y el resultado está ahí. Extradeportivamente hablando, ¿cómo está el club? Bueno, pues a dos velas, pero bueno, muy bien. De momento hay que ir tirando. ¿Se plantea algo para la próxima temporada o de momento estáis viendo este final de regata? Vamos a terminar la temporada, a ver cómo queda la cosa y luego habrá que empezar a preparar la próxima. Bueno, pues mucha suerte para Tirán, que acabéis bien, gracias. Gracias, vosotros. Zea maiera zoragarri ikusi behar dugun Galiziaren artean. Ondarro batzean geratu da, baina Galiziaren arteko burruka benetan ikusgarria gertatzen ari da. Kabo beti bezala piztu da,
Ares oso ondo lehiakor, indartxu, eta tiran... Begira Kabo. Hanekin, Kabo orain buruan. Azkeneko minutu erdian Kabo dator, azkarren. Handira Kaboko gorriak, orain olatua tiranek. Itxasoak zein ematen dion. Bai. Itxasoak zein ematen dion. Oso ederra doa. Orain tiranek ematen du berriro ere aurre hartu duela. Orain ondarrutarrek, agian beranduegi, norabide aldatu eta lehorraldera jotzea erabaki dute. Baina begira, Ares eta Kabo kalea mantenduz, edo kale bat bakarrik ez diribora asmatzen ari dira. Baba, begira orantxe. Oso polita doa. Tiran eusten. Ares orain sufritzen. Nekeak, batioak, dana behar da. Abildadea ere bai, baina indarra. Begira, Kabok. Orain zuluan ordea. Tiran eta Kabo. Eta Ares ere hortxe da. Orain Aresek hartu du bat. Ikusgarria bukaera. Orain Kabo eta Tirani. Tiran Kabo, Ares ere hor da. Tiran olatuan, Tiran. Ontzi erdi bat hartu du Tiranek. Tiran. Kabo Ares. Tiran Kabo Ares. Tiran Kabo eta Ares. Utxaren urren azkene. 10 segundotan irura. Ze polita amaiera, hemen dator Antiguako amare bai. Hor da ondarroa. Bai! 20:56 Tiranek, 20:57 Kabok, 20:18 Aresek, 21:0 ondarroak. Eunerekoak ez ditugu emango, bideo finisa aztertuta zuzendu ingo dutelako. Bakarrik lehen neurketan Tiranek Kabori 26, baina aldaketaren bat izango da. Iragarkietara goaz, gero bigarren txandan, Zarauzko Ikurrinaren bigarren jardunaldia, lehen kaletik Kaiku, bigarrenetik San Juan, hirugarrenetik San Pedro eta laugarrenetik Astillero. Agur terdi berriro ikusentzule zareten guztioi, zarautzen gara eta hemen duzue lehen txandak emandakoa 40. Ikurrinaren bigarren jardunaldian eta Tiranek markatu du denborarik onena, 32 eunen bideo finisa aztertuta hori ikusi dute epaimaian, beraz Tiran Kaboren aurretik, hirugarren Ares, estropada polita eginda baita ere, eta laugarren ondarrutarrak, Aresek Tiranek baino bat eta 64 gehiago behar izan ditu eta ondarrutarrek 12 segundu gehiago. Haizeak 11 kilometro terdiko abiadura iparreki aldetik. Eta astear da bigarren txanda, lehen kaletik Kaiku, bigarrenetik San Juan, hirugarrenetik San Pedro, laugarrenetik Astillero, bandera txuria Erne, astear da ezetz, jetxi dute bandera txuria. Eta zuzentzen ari dira orain... Arazoren bat lehenbiziko kaletik. Boa, favor, guztia. Ya escribo. Orantxe ari dira, ziatzeko agindua eman da. San Juan da San Pedro elkarren onduan? Bai. Ez da beti gertatzen hau? Kapritxosoa, batetik txandan, gutxitan denboraldian, eta gero sosketak ere, kale sosketak hori ekarri digulako. Kaiku lehen kaletik. Bueno, hartu du Jimeno. Lanak, ikuste gaur patroiek. Haundia ez, baino txarra. Dena den, atzo baino giro leunagoa, hori nabarmeniko. Me cago en Dios, estaré aquí. Zerretu zaigu da, Jimeno Kantabriara. Hori izaten da txarra. Ez kaso egin da, azkenean patroiak azarretu egin behar, obeditzen azeko. Beste hirurak prest dira. Zaten txio, Ez da giror, tostartean. Rediola, hori berotasuna. Orantxe bandera txuria, Erne. Baborrak, orantxe presare dira. Gorria, bai! Bai, balekoa. Ordoa. San Pedro kirtera honen egin du. Ea ba.
Erreferentzia gogoratu tirarena da 20 eta 50. Hemen doaz. Ondartza leporaino beteta. Bada eguzki gozea, Ibon. Bai. Arraun gozea ere, bai. Bai, Ondartza eta hemen bide baztara ere, bai, Lehen aipatu dugu orain jente gehiago oraindik ere. Eta atzo ere, bai. Bueno, guazen aurkezpenekin. Hemen Korta eta Kruzesek prestatutako kaiku eta izen garrantzitsu batzuk gaur ordezkoen tostan. Fede Steindal, Oskar Andres Medina, Javier Pérez, Ibon. Veteranoak, garai bateko kaiku galaktiko hartatik, 2009ko hartatik, geratzen diren bakarrak, 3 kanpoan geratura ez, Iker Pascual barruan baita. 3 aldaketa, Iker Pascual gaur, hanketik jarri du, Carlos Palazuelos horrankekoa ere sartu du, eta sartu den bestea Joseba Larrarte. Eta hontaz gain, mutil mordoa mugitu du tostaz, gaur Jose Luis Kortak, 4 mutilek bakarrik errepikatzen dute tosta. Zerbaiten bila dabil, Jose Luis, argi dago. Bueno, guazen San Juan darrekin. Etxabek ustailetik ona abuztura esan dugun bezala, gauza garbiago ditu eta gaurkorako 2 aldaketa, Ibon. Biak estriborrean, Aztatostan Aritz Rial, sartu da Igor González Lehorrean geratuta, eta Arkaitz Goni ere, gaur Lehorrean Meltxor Ramunarriz 5. tostatik 4. gora ekarri du, eta Bedia berriz lanerako. Eta hor iruditu zait, palka pestaina oso zabala jarri duela gaur, Juan Mari Etxabek, San Juan Trenirioaren branka horretan. Eta hemen San Pedro, Arostegi prestatzaile, Ugaitz Mendizabal patroilanetan, eta hemen ere 2 aldaketa. Biak aurrekaldean, hoi bezala batetik, aurrekalaria Aitor Altza sartu du, normalean babor espaldan ibiltzen den mutila, Alberto Inurrategi geratu da Lehorrean, eta beste aldaketa, babor espaldan, Aitz Ortizek hartu du, Xabier Ostolazak utzitako lekua. Aitzek normalean, 2. 3. tostan, egin ditu estropadak, aurrera pasadu Mikel Arostegi. Bueno, 2 segundu, kaikuk pasaitarrei, San Juan eta San Pedrori, Astillero Laura. Eta hemen Basile Mateiren taldea. Eta honek ere, aldaketa pare bat bai, Ibon. Bai, bat zeukan, aurrikusia Javier Delgado sartu du, Ruben Álvarez Pedrosaren ordez, babor espaldan, baina azken orduan, nonbait, Adrian Gomezek mina hartu, eta Adrian Gomez ere aldatu egin du, eta aurrean Alejandro Renero sartu hortarako, 3 mutil, tosta aldatuta. Astillero 5 segunduko atzerapenarekin doa. Eta Basile Mateiren hitzak ekarriko ditu orain partailetara, zailkapenean Zuloan da Astillero, Zuloan hasi zuen liga, eta horrela bukatuko. Sí, a ver, ayer fue una regata bastante buena. La verdad que en mar funcionamos mejor que en el río o en calma. Y ahora mismo estamos afrontando las regatas, pues cada una como es o como viene. No hacemos grandes pronósticos ni nada, simplemente remamos y lo que salga. Sí, vamos a acabar la liga, pues las regatas que quedan lo mejor que se pueda y luego pues es el último paso, es el clasificatorio de la Concha, que ahí va todo el mundo. Esa es otra regata, es totalmente distinto. Entonces iremos ahí a ver si podemos lograr algo mejor que hemos logrado en la liga. Kaiku kontzi bat hartu du, ligako 4. da, garaipenik gabe, baina estropada ia denak horrezko txandan, eta antzeman behar da, koska hori, Ibon. Eta kuadrilla eta aztertuta eta kontuan hartuta aurten pasaduten negua eta udaberria, azpimarratzeko modukoak Kaikuren urte iruditzen zait, bere maila ematen ari dela eta lehiatzen ari dira. Urte zailak, Kaikurentzat, oso zailak, Aliziarra bezala, oso urte honak izan ditu. Batetik, zer aldaketa bat egon delako, aro aldaketa bat, kirol arloan, eta bestetik sosak ere jetxi egin dira, garai batean, nabarmen, handik eta mendik ikarretako mutiloi ordainduz egindako taldea, eta orain, sasoi txarrak edo beltzagoak eta eusten ari dira. Beste ziklo bat. Errenta polita, lehen luze honen amaierarako. Aurrez Kabok 5-0 bederatziko denbora markatu du. Ea orain, zestaokoak nola ditu. Jorri Zorbegozo, altzako mutila. Bueno, posik du orain, patroia Jimeno. 5-0 Oso ondo zuzendu du Kaiku.
Astillerok. San Pedro 5-0-8, San Juanek 5-0-9. Eta Astillero azkena da, Begira, txandan zuzendu eta ezinik. orotara ere bai, 5 Zuzendu eta ezinik. 15. Oso ziriz hartu da ziago gara, eta orain zuzendu ezinik. San Pedro kolaturen bat hartu izango Bai, du, urbildu da. Irura orain. Begira, hor ikusten da, ontzi hori balantzak eta hori izaten da txarra. San Pedro ondo. Vale, equipo. Sara Cobo, Astillero, Egunon, buenos días. Buenos días. Bueno, marcando el peor tiempo en esta segunda tanda, una segunda tanda a la que habéis accedido pues gracias a la buena regata de ayer, ¿no? Sí, la verdad que ayer tuvimos muy buena regata, ¿no? Lo que pasa que, bueno, nuestro máximo perseguido quedó detrás. Bueno, así las cosas, ¿no? Hoy una segunda tanda que no la esperábamos. Hemos intentado salir a pelear con ellos y a buscar mejores tiempos que la primera tanda, pero bueno, vamos ahí con tiempos de Ares, tirar y a ver qué sale al final. ¿Está asumido en el entorno de Astillero lo que va a suceder a partir de que acabe esta temporada? Hombre, asumido, pues bueno, es algo que no esperábamos al principio de temporada, ¿no? Y ha sido duro, bueno, ha sido un palo muy grande y bueno, no nos queda otra. El año que viene tendremos que estar en la RC1 y pelear por volver a estar aquí. No sé cómo están los ánimos, cómo se encuentran los chicos, pero en cualquier caso aún queda otra cita bastante importante, ¿no?, en el calendario remeril. Sí, bueno, habrá que esperar a ver qué queda la regata, ¿no? A ver si podemos rascar otro punto o dos. Y la verdad que, no sé, Galicia nos suele sentar bastante bien. Años atrás es lo que nos ha pasado, entonces, no sé, quedan 2 regatas, puede pasar cualquier cosa, ¿no? Y bueno, habrá que esperar y la cuestión ya lo que queda es que lo disfruten. No hay más. Pues que así sea, Sara. Gracias y nada, buena suerte. Gracias. Segi lanean, hori da mezu Astilleroko entzat, ez dago besterik. Eta Kaiku ere hortan ari da, eusten, lanak ditu, San Pedro eta San Juan poparian ondo ari direlako. Uno hobea izan du Kaikuk, orain San Juanek hor pare bat olatu zoragarri hartu ditu, begira orain San Juan ere. Gerra bizi-bizian datoz hauek, Bai, eta lehen txandako ontzien alde, esango dugu, diferentzia ez dela horren handia. Kaikuk tirani, aurreko txandako garailari 6, baina San Juan eta San Pedro 2 segundu besterik. Begira San Pedro orain. Eder hartu du. Bai. Olatu oso exigentea, eman beharreko olatu, Orain San Juan, hor burrukan bia. San Pedro ondo. Baina hurbiltzen hor txeirurak lehian dira. Elkarren gainean, eta epailea tartean. Hor nordoa bere kaletik kanpo. Hortxe duzu erantzuna. San Pedro, horra. San Pedro nabarmen, estribordera jo eta San Juanen kalean. Horrek askotan... Gero, ikaragarrizko atzerapena pilatzen ari da. Aizea begira, 15, 16, 17. Zait iruditzen peira egingo duenik, estropada bukatu izaten, hortxe egon korri izaten da. Orain zikinunea begira, guztientzat zikinunea. San Pedro metro gehiago beharko ditu orain nabarmen, balizaren bila joateko. San Juan darrentzat momentu ona, Olatu hartu du. Eta Kaikuren parean da, eta pasatzeko zorian ere bai. San Pedro norabidea zuzendu egin behar, balizaren bila. Begira San Juan nola datorren, orain poparean. Une oso gozoa, San Juan darrentzat. Hortxe da Kaiku. Buruan jarri da. Orain Kaiku berriz. Ondo heldu dio, Jimeno. Ez da olatu bizi-bizi horietakoa. Eman beharreko olatu hau, Bereala, traineru bateko errenta. Eta ritmoa gora. Zuloan joan, olatu bailaran joan, edo olatu gainean joan, 2-3 paladako aldea egoten da ritmoan. San Pedro begira non geratu dut, minutu batean. Metro gehiago ere bai orain. Hori da. Tiranek lan erditan 10 eta 18. Kaiku aurretik zartuko da. Hor da, Jimeno. Rampaldore jota.
Hor da Kaiku, 10 eta 12. Tiran baino 6 bizkorra. San Juan ateratzen. San Juanek 10 eta 14. San Pedrok 10 eta 19. Tiranek baino bat gehiago. Astillero urruti da oraindik. Eta maniobra ostean. Ese balantza egin. Kaikuk San Juani 3, San Pedroni 8. Hor da San Jose ontzia. Minutu erdiko atzerapenarekin. Eta denborarik txarrena, baina tarte handiarekin. Eta beste 52. Eta beste 10 minutuko lana aurretik. Eta orain beste unek kritikoa San Pedrotarrentzat. Dagoeneko estropada buruarekin 8 segundu galduta. San Juan rema! San Juan rema tercer largo! ¡Bai edo bai! Ara. Bai. Endika. 5 segundo. Tarteak gora, Rankaz jarri eta berehala tarteak gora, Ibon. Den ere lehenbiziko luzean horixe geratu da. Eta hor, goiko irudatu zaitena da. San Pedro oso estriora joan da, edo bezala, hor dauden ontziak gainera etorri dire. Ondarroak baino, 20 segundu gehiago Astillerok estropada puntu hontan. Ondarroa izan da lehen txandako apalena. Oso estropada kaskarra egiten ari dira Astilleroko. Ia matematikoki, Kaiku. Alegia, Jimen Ondika Perez da Ugaitz, kaldearen basterretik etorrita. Lana eskatzen, lana eta lana, Ondika Pereze. Hori da, gero aukerak izateko, orain. Gero badaki, poparean 5 segundu izan ezkero, aukerak izango dituela. Jose Manuel Oiarbide men aldamenean, Libia, San Pedro, egunon. Egunon. Bueno, gertuago ere ibili zaretela, ez da? Bai, gertuago ibiliga, baina, bueno, ikusi jaseon kaiku da. Eta, bueno, San Juan egin hortxe gabiltza, 3-4 segundotan, eta bero hori bitzeka. Ze txanda dantzan egon da gaur, ez? Atzoko emaitzen arabera, batzuk bigarren tanda honetan, lendabizikoa albo batea utzi, horrako da, Rauna. Bai, hori da, deporti hori da, eta Rauna hau da, atzo zeon itxaso ikusi eta gatzo ikusi ere difentzia handia dago. Eta, bueno, haber, lola egiten dugu, ondarrua, haber, konsegitzen dugu ondarrua harrapatzea, eta gure nahi dugu 8 gelditu, haber gelditzen gehan. Hori esan behar nizun, Ondarroa eta Tiran, sailkapen nagusian, gertuago daude, ez? Bai, Tiran 4 puntua, Ondarroa 3 eta hortxe gaude. Tiranek uste gure denboa berdinean txuntzeikoala, baina, bueno, 8 puestua konsegitu ez ditzak etxarri izango. Bueno, bai horrela den, eskerrik asko, sorte hon Libiaren. Eskerrik asko zuiri. Begira. Begira hor, ontzi bat, lehen ikusi duguna, gainera etorrita, bota egin ditu eta... Ekuz kanpo, eta gainera motorrari egurra ematen. Horregatik, Ugaitz Mendizabalen azerrea hortiz etorren. Eta Astiller hori haze kaltea egin dizaioken aurrek. Eskerrak, esango dugu, atzerapen handiarekin doazela, eta ura pixka bat baretuko direla, ez? Astillero iritsi aurretik. Estamos a 5. Odako egunetan hori izaten arrizko. Iziak tira korrenteak, eta urruti jarrita ere, konturatzerako, ontziak gainera tortzen dire. Hori, patroi tituloa ateratzerakoan ikasi beharreko kontu izango da, bai, Bon? Bai, baina horrek aurreko batean iaz ere kontxan esan genuen hori konpontzeko bidea zein da. Izun ederren bat jarri, ez azteko modukoa, eta aurrena egiterako, damutuko da bat baino gehiago. Bai ikusi ere, Ordoa Kaiku, Zazpi. Poliki tartea zabaldu nahian ari da. Bueno, 7 segundu Kaiku San Juani, San Pedro 13. Astiller hori. Zakurmearen San Juan Eustel, Mikel, hortxe, 6 segunduan. Aukera baditu, gero. Opari batzen badute. Aukera badago hor, Kaikuri gauzak pixkat estutzeko edo zailago jartzeko. Ziago gaun bat, eta lehenbiziko logatu azkar bat. Hori behar du San Juanek, balizatik irten dakoa. Iranek 15 eta 59 denbora markatu du. Eta 150 metro besterik ez, baliza hor bertan da.
San Juan eta San Pedroen artean, hor bigarren luzean San Juanek tarte atera dio minutu erdi batean 40 segunduan, eta hor Uste San Pedrok ordaindu egin duela, bigarren luzean hartutako norabidearen ostean, ziagoga egiteko, egin beharreko mugimendu hori. Metro kopurua hori da. 4, Joni! 5, listo! Bi traineruko abantailarekin ekingo dio Kaikuk azken ziabogan. 15:41. Balekoa. Atera ezinik Kaiku, Eta San Juan. Segira. San Juan hori dizuzendu gabe. 15:47 San Juan. San Pedro 15:53 tartean Kabo eta Ares. Oso zabal atera da San Juan. Kaikuren hila bezala, Baina hor, segundoren bat, handio, Edo, Kaikuri iruditu zait ateratzea koste egin zaiola. Eta San Juanek azkar atera da. San Pedro ere begira, nolako norabide hartzen ari den. Eta hor da Astinero. San Juan urbiltzen ari da. Arraun atera zinik, San Juan 3 segundora kokatu da Kaikuren atzetik. Hor da Astillero, 50 atzerapenarekin, 16:21. Erne aurrean burruka dugu eta Kaiku eta San Juanen artean, 3 segundu besterik ez. Astilleroko aurrekalariari zenbat kosta zaion arraun ateratzen. Estropada dago hemen, 3-4 segundora. Treneru bat, gaurko giroarekin, ez da ezer. Alde beti hobeto, baina Kaikuk egin duena da. urtiago ibili dira. Bigarren luzean azken zati oso ona egin du. Kaiku. Javier Arraraz, San Juan, egunon berriz ere. Kaixo berriro. Atzerago ere ibili zaretela. Barkatu? Atzerago ere ibili zaretela. Bai. Brankasek Kaikuk aldea egin digu. Eta guain poparian bigarren luze hortan murriztu egin diogu. Eta guain txeberten 3 segundora jarriga, poparian beti maixutazunez etorri izan du da trainerua, hendikak eraman da, eta guain ere lortzerik badaukagun, poparian hori, gerturatzea Kaikuri. Gerturatzea Kaikuri gaurko estropada honetan, bigarren txanda honetan, baina sailkapen nagusiari begira, badirudi gauza oso finkatuta dagoela, ezta? Bai, aldeak handiak izan duzian atzo, eta gure helburua zen gaurkoan, estropara alik eta txukunena egin, txanda erabazi albaldin bazan, baina gehien bat estropara on bat egin beraiek ere mutilak gustora gelditzeko, baitxazo honetan ondo moldatzen direlako. Nik uste lortzen ari garela, Kaiku bezalako talde batekin hor burrukan aritzea, guretzako ona da. Segi, estropadaren bukara ikustera, ia alde hori murrizterik daukazuen, sorte hon? Eskatxo, gauzatxo bat, leno astu egin zait eta gaur Maria Mendizabal gure batelaren urte betetzea dira, eta beste lakatu egin gado, beraz, sorionak gaur garaipenangatik eta urte betetzeangatik. Sorionak, eskerrik asko. Eskerrik asko, Sara. Oso leia estua dago, baina Kaiku lehen bigarren luzean gertatu den bezalaxe, uste dut lehen metro horietan maniobra egin eta hor sufritu egin duela, baina gero errekuperatu egin dela. Luze erdian eutsi egin diola eta orain ala dirudi berriz ere antzeko zerbait gerta daiteke. Eta tiranek ere, barrura, bigarren da laugarren luzeak batez ere, azken unean. Eutsi egin dio. Bezen tira dizoari. San Pedro kaldatu norabidea era. San Pedro orain Ares eta Kabo baino motelago. Zelkapenean 6garrena litzateke. Pedro Maria Bando Kaiku, egunon? Bai, egunon. Pantaiari urduri edo begira? Bai, egida, hor brankaz nahiko ondo moldatzen gara hor 6 segundotan ateratzen, 6-6. Bai, ikusten da, toparian hor 3-4 segundo, bai, hauin momentotan hor txegabiz 3 segundotan, eta, ia mantetzen garen. San Juan gerturatzen hasi da, hori egia da, eta, zea raro egiten zaigu, ez da Kaiku bigarren txanda honetan ikustea. Batzuetan asmatzen duzu, kanbio egiten duzu, eta asmatzen duzu, edo beste batzuetan ez. Gaur esate baterako bere, brankaz ondo gabiz, baina ez zain ondo oparien, ez da?
bueno, ia berriro moldatzen garan eta mantentzen dugu posto. Bigarren txanda honetako estropadaren buruan, zeure burua ikustea ere, arraunlariaren pozgarri izango da, ez? Bueno, beste motivazio da, ez da, bagiu hor presio guetzat da, hortxe beti ongaren laugarren lehenengo txanda nagusien arten, eta, bueno, ja berriro rekuperatzen dugun, bueno, ja, hemetik aurrera ja txanda giziko da lehenengo laugarren arten. Sorte hon, eskerrik asko. Hor da Kaiku, eutxi egin dio. Eta bukaera oso ona, olatu baina. 6 segundo. Bukaera oso ona. Hor da Kaiku, Bizkaitarra bai. 20 eta 45, tiranen denbora aixa. Hobetu dute 11 segundotan. Hor da San Juan bigarren. Eta 20-43ko denborarekin gaurko bigarren denbora momentu San Juan darrentzat. San Pedro orain. 16 segundoko atzerapenarekin San Pedro tarrak. Astillero gaur ere. Astillero urruti. San Pedroren denbora 21-0 bat, Kabo eta Aresen atzetik. Bukaeran. Beraz, zailkapena, behin-behinekoa. Kaiku, lehen bitxanden ostean hemen Zarauzko bigarren jardunaldian azkarrena, referentzia 20 eta 45. San Juaneko 20 eta 53, Tiraneko 20 eta 56, Kabok Tiranen denbora gehi 22 eunen, jarraian Ares, 6. San Pedro, 7. Ondarroa eta azkena, Astillero. Igandearekin ondamendia, aste honetan ere, pasa den astean gaur 8 Ondarroan bezala. Zego horra. Alden bezala bukatu, 22 minututik gora. Bai orain. Bat eta ia 20ko atzerapenarekin, 22-0 Astilleroren denbora. Erreferentzia beraz, Kaikuk. Gaur, 20 eta 45, baina zaztu, atzo eta gaurko denbora batu egingo direla, eta horrezko txandan, Oriok duela altxorra. Oriok, Urdaibeiri 15 hartu zizkion atzo, Hondarribiri 19, Zierbenari 46. Hoiesek arituko dira, lehenkaletik Urdaibai, bigarrenetik Orio, hirugarrenetik Hondarribia, laugarrenetik Zierbena, momentuz, gaurko denborarik onena Kaikurena da. Iragarkiak eta berehala, ohorezko txanda Zarauztik. Agur bero bat berriro Zarauztik, Jaun Andreok, Zarauzko ikurrinaren bigarren jardunaldiko txanda nagusia berehala hasiko da. Gogoratu Oriotarrena dela errenta atzoko denbora kontuan hartuta, 15 segundu eder. Urdaibeiri Hondarribiri 19, Zierbenari 46. Lehen kaletik arituko da Urdaibai, bigarrenetik Orio, hirugarrenetik Hondarribia eta laugarrenetik Zierbena. Eta ea, ordubia baino lehen, estropada, behar bezala eskaintzeko moduan garen. Sari banaketa garbi dago gero albistegian izango dutzuela ikusgai. Ea, irteran. Xia estribor, abante babor, xia estribor. Hori, abante. Xia estribor, hori, segi. Lehen kaletik, Bermeotarrak prest, Orio ere bai, bigarrengotik, Amunarriz. Laugarrengoan Zierbena ere bai, eta Amunarriz ari da orain. Abante denak. Abante, agindu eman, eta orantxe kokatuko. Abante. Guztiak begira iziak, nondi sartzen den. Bandera txoria, Erne. Listo. Gorria, bai! Bai. Badoa! Balekoa gaur ere. Baleko irtera. Zorionez, esango dugu. Atzerapen handitxa marra pilatu baitu gaurko jardunaldi honetan estropa. Bueno, Hondarribiak irtera, Irtera ona. Orio atzo lehen momentutik joan zen, eta hor Zambuluka ikusi dugu momentu batez. 2 segunduko galera. Hondarribi eta Urdaibei aurretik, Zierbena eta Orio 2 segunduko atzerapenarekin. Hemen Bermeotarren taldea, eta Joseba Fernandezek lau aldaketa patroia, Eneko Bilbao gaztea jarri du, eta beste 3 gizon ere aldatu ditu. Bai jauna, estriborrean, Oskar Biudez, Txilea bere oiko tozan, Alfaia lehorrean da,
aurrekalaria ere aldatu du, gaur Xabier Zuleika veteranoa, eta Azkarete lehorrean, eta Mikel Beazkoa berriz, Babor espaldan. Eta irtera zoragarria, Urdaibaik eta Hondarribiak. Hori jotarrek segundua galdu dituzte, baina hain errenta ederra dute, burua hotz mantendu eta haien egiten badute, gaurko baldintza hauetan, ez dirudi, ikurrina jokoan galtzeko arriskua izango dutenik. Baina estropada denak, jokatu egin behar dira, eta hemen dira hori jotarrak, gaur, 3 aldaketa egin ditu Salsamendi. Bai jauna, 5. tostan 2 Joritz Etxeberria sartu da Baborrean eta Imanol Garmendia Estriborrean. Eta besteak gaur sartu dena, Ibon Arruti aldape beroiko tostan, alegia Babor espaldan. Eta Hondarribiarrei dagokienez, Orbañanosek ere, 3 aldaketa egin ditu. Bai jauna, 3 aldaketa, Alexander Rudabe sartu du, Babor espaldan Urko Redonda aurrera eman da, eta aurten ekarritako 2 mutilak Estriborrean. Jon Larrañaga getariarra 3. eta Endika López 5. Urdaibei buruan, Hondarribi segundu batera, Orio 3 laura eta Zierbena 6. Zierbena jadanik atzeratu da, hauentzat erronka gaur, honenekin hor lehian aritzea. Eta momentuz Urdaibai eta Hondarribi aurretik eta Orio laura. Hemen Zunzunegiren mutilak, aldaketa batzuk egin ditu, zerrenda aurkeztu eta gero ere, eta guztira 5 mugimendu. Hori da, ia traineru berria Estriborrean 3, atzeko 3, Luis Mibilar, Mario Hernando eta Asier Hernandez lanerako. Zunzunegi bera, atzo Mazatosta Estribortik gaur, 5. tosta Baborrera pasada, eta sartu diren beste biak, Jon Lekanda espalda eta aurrekalaria Sergio Albo. Hor dira, Urdaibai eta Hondarribi aurretik, Orio laura, Zierbena 8, eta Jon Salsamendiren hitzak, Oriotarren entrenatzaileak esandakoa gaur Getariako kaian, estropada atarian. Guztua gaude, oso pozik gaude, baina guztua eta pozik baino konzentratuta gaude, hori baino gehiago, eta gaur behintzat gaurkua irazine bali badeu, ua bukatu arte alasio emerko deu, eta saiatuko gea detailedanetan atentzioa jartzen, ogain hartin deun bezala, eta bandera inurra eukita, detaile hori oain dikane garrantzia ondik jo eman bertzaio, eta bueno, gaurre asmatze deun eta egun hon bat ateratzen egun. Itxason beti izatea diferentzik. Oain, bueno, nahi dunak bat atrebitu dadila esatea atzo kaletan zeintzan ona, o zeinetzan ona. Gu kale txarrik ez genuen desde logo. Baina talde batek aurreneko paladan aurrena jartzeanen, eta azkeneko palada arte beti aurretik handonen, 4 luzetan kanpoaka, barroaka, bere kalia mantenduz, ez dakit ba. Hor da, Salsamendiren hausnarketa. Gaurko hasierakin keskatuagoa izango da. Bai. Errenta ona du, baina luze honetan, espero zitekeen baino pixka bat apalago, hala ere, errenta ikaragarria du, eta hori kudeatu egin behar du. Hemen, nire ustez bi estropa daude bat, Ikurrinari begira, Oriok burua hotz mantenduz eta modu inteligentean kudeatuz duen errenta egin behar duena, eta beste bat, ligako jardunaldi badago hemen jokoan, eta Urdaibai eta Hondarribiren artean, hor beste burruka badago. Bermeao 6 puntuko errenta du, eta ikusirik, bai Joseba Fernandezek, bai Mikel Orbañanosek egindako mugimenduak eta hauek ligako leian daude, eta gaurko Ikurrina oso zaila dagoela, nik uste oso garbi zutela. 15 eta 19, baina orain egoera kritikoa ez dut esango, baina Orioren arrisku orain da arraunketarik ez hartzea, alegia. Atera itxaropen guztiarekin, kontzentrazioa mantentzea eta arraunketa presakatzea. Ez galtzea, arraunketa galtzen balute, hori da. 6 segundo luze batean. 6 bider lau, zenbaki arresa da. Eta beste konfiantza, mango die gainera. Baina, hor dute errenta, hor erabili behar dute. Argiziagoak. Kaikuk 5-0 markatu du, hain zuzen, Urdaibairen denbora da hori. Urdaibai zabaltxo, nire ustez. Bat gehiago, Oriok 5 gehiago. Eta Oriotarren denbora 5-0 izango litzateke San Pedroren atzetik gaurko jardunaldiari begira. Bueno, guazen ikustera nola diren gauzak maniobra ostean. Urdaibaik Hondarribiri 2, Hori 6 maniobra osteko datua hortxe duzue. Eta Zierbena oso urruti, 18ra, Zierbena astinero baino motelago.
Atera kontuak hor. Ea orain joera aldatzen den. Hori da orain jarraitu beharrekoa popa eran. Zer gertatzen den? Urdaibai eta Hondarribiren artean, ligari begira, borroka estua dugu. Parean dira orain dira. Rigarria Zierbenarena, Astileroren denboretan dabil. Oso aldaketa. Estropada kaskarra. Kale berdinetik eta 20 minutuko aldearekin. José Manuel Ortiz, Zierbena hain zuzen ere, eguno, buenos días. Hola, ¿qué hay? Muy buenas. Bueno, en tanda de honor, pero marcando unos tiempos muy modestos. Sí, la verdad es que sí, no hemos hecho un primer buen largo comparados con los que vamos en la tanda, pero bueno, a ver si somos capaces de reaccionar ahora de popa. La verdad es que bogar con los más grandes de la clasificación también tiene que dar un plus, pero también tiene que dar respeto. Sí, hombre, es una alegría. Esta es una de las regatas importantes del Cantábrico y aquí estás en tanda de honor y estás por méritos propios, ¿no? Entonces, ese plus ahí lo tienes, ¿no? Pero bueno, a ver si somos capaces de ir rematando un poquito la faena y no te digo acercarnos a estos, pero sí al resto de competidores de las otras tandas. Pues que así sea, mucha suerte, eskerrik asko. Muchas gracias. Ortiz jaunaren azalpenak, asko ari da galtzen Zierbena, harrigarria da. Besteak hortxe orain eusten, hor da Orio, bostera, maniobran bosteko atzerapena zuen eta orain ere bai. Luze honetan ez du ezer galdu, eta izugarrizko lehia hor da Urdaibai eta Hondarribiren artean. Orain Oriotarrek konfiantza emango die, minutu bat gehiago eta diferentzia pere horretan dela. Begira, orain laura. Hondarribia begira, nola datorren orain, 3. kale horretatik. Oriotarrak bien tartean dira, 2. kaletik. Eta Zierbena erori da, erabat, 4. kaletik. Eta Hondarruk sufritu egin du, 4. kaletik. Lehenengo txandan, Astilerok ere bai gero. Eta orain Zierbena. Bizkaia eta Ama Guadalupekoa pare-parean dira. Begira bien branka. Hemen Hondarribia. Aurretik guaztik dio, Amon Arrize. Orio asko urbildu. Bai, 3 kaleari eutxiz orain. 3 kaleari eutxiz orain. Horrezko txandako traineruetan itxasoan gutxitan ikusten da. Alegia, horrelako kale aldaketa muturrekoak brusko horietako. Pixkanaka, eta erortzen utzi bai. Lau luze eta 3 ziaboga dituzunean, hori ondo neurtu behar da. Kontxan beste historia bada. Beste gauza bada. Hondarribia irian dator. 3 urbildu da, orain bostera. Eta hoxe da Hondarribiaren momentua. Begira berrirore, olatu gainean, Ama Guadalupekoa. Hauxe da Hondarribiaren momenturik onena eta Oriotarrentzat orain gertatzen ari dira oso ona. Izan ere, Hondarribi joan da, Hondarribi 19 dago. Begira nola datorren Hondarribia orain, Oparian oso ondo Hondarribi. Txanda buskatzen ari da orain Hondarribi. Burua eskatzen du Amon Arrizek. Hor dira, Hondarribiarra. Minutu batean apurtu dute hor txanda. Olatu bakar batez, olatu aldi bat, bilu olaturekin. Begira beste bat. Orain ere bai. Begira gainean nola datorren. Orain zoragarri Hondarribia. Orain arteko ederrena ez dakit, hausia ezote zen. Orio 9. Hemen horreinik ez da ezerren erabakita, ez da gutxiagorik ere. Nola datorren poparian Hondarribia jaun Andreo. Hori da lana. 10 segundu Urdaibairi eta Oriori 12. Erne. Orain Oriok hartu du eta Urdaibaik ere bai. Honen patxara handia emango dio Hondarribiari, konfidantza. 9:56 lan erditan Hondarribiak. Bermeo, 2, Orio 3, baina hauen artean utxaren urrengoa. Urdaibai, ia 10 eta Orio ia 12. Gaur ere diferentzia handiak, 37 segunduko atzerapenarekin dator Zierbena. Maniobra ostean, Hondarribiak Urdaibairi 9, Oriori 11. Beste horren beste egiten badute Hondarribiarrek, ezinezkoa ez da, ikurriña irabazte.
zailin ez dakit, baina pauso zail bat egin dut. Estropada puskatzea, txanda etetea. Zierbena 37 segunduko atzerapenarekin, eta lan erditan hobetu dute Astilleroren denbora, baina 11garrenak lirateke. Horren, brankalanean. Hor da, Hondarribia erakustaldia eman du bigarren luzean, eta itxaropena izango dute. Gai baldin badira errentau mantentzeko luze honetan, Poparian bigarren luzea bezain ona egiten badute, aukera izango dute. Eta batez ere, gero zain dezagun, bigarren luzearen azken 2 minututan egin dute lan zoragarri hori. Antxon, Uriarte, Urdaibai, egunon. Egunon. Nola puskatu duen Hondarribiak bigarren luze honetan estropada, Bai, bueno, kaliko askoniko zagin txustana kadeuna. Bai, beste pega zeirez, lan kualitif, ilusio gintzu. Por lo menos lan okuruzien, edartu gintzu, orain, bueltan, baina, popadan ez du, ez da itxe, zein zaui, bai, atzi itxe gintzu, bai, askotoz. Zeuek segitzen dozue borroka horretan, sailkapen nagusiari begira dinot. Alegia, Hondarribia beti atzean utzi nahi dozue, baina gaurkoan ezinezkoa da. Ez, gaur, pitzot, bueno, lagun zegoen itxitzago, ja bigarren natozko, bentajantzit natozko. Orain hori joaz dago gerri ez da gere. Hori joaz dago gerri, ja, zeitzen duen hori joaz. Ze ojo, ze Hondarribia, bueno, Hondarribia emetzi, segunduak etu datxo, bai, gaur ez da itxan bat aruen. Amaike Hondarribia. Bueno, gaur izan bat eusko. Bederatzi. Zeuek bederatzira eta Orio 11ara. Bai, bueno, ja. Por lo menos, ja, hori joaz, zauetaten badu, bigarren, holan puntu txogli bakarrik. Ez lehik izango ja bi. Bueno, segi estropada zoragarri hau ikustera. Antxon, eskerrik asko. Eskerrik asko. Luze honetan ez dago mugimenturi. Egonkor, GPS-a oso egonkor. Egonkor. Ondatuta balego bezala, baina martxan dabila ikusentzuleok, baina horrelaxe. 9 segundu genituen Ziabogan, Urdaibeiri. Orain ere bai, Orio 11ara zen, eta orain ere bai. Eta Zierbena 37 zen, da orain 44. Orain txepeste segundu bat Hondarribiak, Urdaibai eta hori. Hortxe ari da. Hondarribiak aberia 2 minutuan egin du, 2 minutuan egin du. Eta Hondarribiak badaki, brankaz gehiago kostatuko zaiola, brankaz hau Urdaibeiren momentua eta Orioren momentua izan beharko litzateke, Hondarribitarren errenta hori gutxitzeko. Hondarribiak horrela eusten badio, azken luzean posibilitatea badu. Jardunaldia, gaurko 12 puntuak eskura ditu, baina ikurrinari begira, 19 segunduko zuloarekin hasita, zailena nolabait lehiakor izatea lortu dute. Nik uste dut, Hondarribiak estropada daukala, berak nahi zuen egorarik onenean. 3. Ziabogara heltzeko minutu bat, 12 segundu Orion. Orain bestea, Orioko traineruaren barruan. Ea hor zerrari den egozen, burua hotz behar da hor batez. Bada eskarmentu hor, Eta Bermeotarren irakurketa izango da, puntu bat galduko dugu gaur Hondarribiarekin, Orioren aurretik amaitzen badugu. Eta hori izango da haien helburu hori. 9 eta 11. Zer duten estropadek, Eta Poparean nola puskatzen diren. Bapatean segundo pilo bat, eta orain egonko. Estropaden handitasuna nire ustez, orain bueltakoan edo zer gertatu dita. Baita Urdaibaik edo Oriok txanda irabaztea ere, edo Hondarribiak bandera eraman. Hau itxasoa baita, eta olatuak noiz eta nori etorreko zaizkion, eta nola aprobetxatu da duten, bagoitzeko hori da ez dakiguna. Beste norabideak nolakoak izango diren bate daki. Hondarribiak lehengoa mantenduko duela. Hondarribiak oso gutxitan aldatzen du itxasoan, Poparean, kalea. Eta aldatzen duenean, pixkanaka eta erortzen utziz. Bueno, 1 metro. Hemen dira. Urko Redondo, Alexander Rudabe. Kaikuk 15 eta 41 markatu du. Eta luzea Hondarribiarrentzat ona izan da. Segundo bat momentu honetan irabazi du luze honetan. 10 Urdaibai, 12 Orio. Argiziagoak. 15 eta 21 Hondarribiak. Hor, atera ezin bezala Hondarribia dituzet, Azkar horietako ez. Urdaibai bigarren, 9 terdira. Hor da Orio 12.
Bueno, atzetik Zierbana da 50 segunduko atzerapenarekin. Ea orain. Ara, gure kamaratxo txikiak ere hor tentsoa izan du. Orio 13 du Hondarribia. Urdaibai 10-era, Orio 13 errepikapena ikusten ari gara. Eta Zierbenaren denbora 50 segunduko atzerapenarekin doa, orantxe ikusiko dugu, bien bitartean, Hondarribiak azken duzean, Urdaibairi 10, Orio 14. 14. Eta hor kontua sinestu ingo dutela horiek, Zierbenak 16 eta 11 markatu. Erne, denetarik ikus dezakegu hemen. Hondarribia hor doa. Nire ustez hori horrentzat, orain ona Urdaibairen erreferentzia hori. Urdaibai gainean ikusteak lagundu diezaiok San Nikolasi, hor, estropa barruan mantentzea. 15. Erne, poparian, ikaragarri ibiltzen ari da eta gaur Hondarribia. Bestalde horiok ere aurten demostratu du poparean erakustaldiak egin ditu. Eta badakigu atzean zein daramaten. Begira, Urdaibai 12, Orio 13. Urdaibai sufritzen ari da orain. Orio gainera sartu zaio. Bigarren luzean, erditik aurrera egin du Hondarribiak, Hor asmatu du. Hemen beste kontua, Maria gora dator, korrontea. Korrontea hundiak. Koefizientia 97koa. Horrek agian erakutziko digu, hirugarren kale horretatik Hondarribiak egin duen hori bate daki. Litekena, hemen zikinago dago, lehenbizikoan, bigarrengoan, hirugarrengoan baino. Orain Orio errekuperatzen badiru, hor olaturen bat hartu izango du. Aranberrik. 12 segundo. Urdaibai eta Orio parean, Zierbena ia minutuko atzerapenarekin. Bakarren bat iman behar dio hemen. Hene. 13 eta 14. Estropa da 700 metro. Hortxe dago jokoan. Zain ditzagun baolatuak. 15. Hauxe da momenturik kaskarren Oriotarrentzat. Olatu bat entzuten da horazpitik. Biek behar dute olatua. Denek behar dute. Bestea fotofinisak eta argi, 15 joan da momenturik onenean Hondarribiarrentzat diferentzia. Orain berriro. Orain Orio kolatu izango du hori. Izugarria Jaun Andreok, poparian Hondarribiak batipat bigarren luzean argi orain olatuan egurtu Hondarribia ditudanak. Eta orain ere ikusgarria doa norgehiagoka. Hirurak kaleari eutxiz. Hondarribiak ikurrina 4 segundura du. Gaurko garaipena hiena da. Olatu bat eta traineru bat. 16. Eunenekoa gogoratuko ditugu. 17, hemen egin du lehen aberia. Hor egin du. Erne, 19 eta 24ko diferentzia izan da. Atzo, Hondarribia galdutako Oriorekin 19 eta 24ko. Orain, 17an dago Jaun Andreo. Argi, olatua zenek hartzen duen. 300 metro. Erakustaldi izugarria ematen ari da Ama Guadalupekoa. 16ra, joan da diferentzia. Orain Orio kolatu hartu du, Olaturen bat hartu izango du Orio. Horrek urrea balio du. Hondarribia norabidea pixka taldatzen, Ibon. Bai, orain estriborrera zerbait. 14. Hau da bukaera. Orain Orio, Orain Orio gainean. Hortzak estutu eta deuna ematen Oriotarrak. Hor da Hondarribia. Gaurko jardunaldian 12 puntuak Hondarribiarrentza dira garbi. Orain zuloan Hondarribia. Bigarren postuan nahi du aldan bezala. Eta Oriok ikurrina eraman nahi du. Eutxiko diola ematen du Orio. 14 ala dirudi. Hor dator Hondarribia. Txampa bizian. Diferentzia 15ean da. Urdaibai 13ra, Orio 14ra. Hor dator. Hor da Hondarribia nagusi gaur. Ama Guadalupekoa. Bai! 20 eta 14. Orio 15era da. Orio olatuan. Urdaibai bigarren postua babestu nahian. Orio erasoan. Bai. Ikurrina Oriotarrentzat. Bideo finish, nik uste Orio agian aurretik sartu dela bigarren.
uste dut Orio bigarren sartu dela Urdaibairen aurretik. Jaun Andreok, Ikurriña Oriotarrentzat, 14 eta 54 Hondarribiak hori, eta Orio gainera lagundu egin du sailkapenean Hondarribia Urdaibai 3. izan baita 14 eta 76. Bideo finisha aztertu behar da, baina guri hala iruditu zaigu. Zer ikusi du? Azkenean Orio bigarren sartu dela Urdaibairen aurretik. Eta hemen dator Zierbena. Zierbenarentzat gaur esperientzi kaskarra Orezko txandan Oilarrekin batera aritzea. Sufrimentu bizia. Hor da Zierbena, minutu bat eta 2 segundu galduta. Ikurriña Oriotarrentza da aurrera Zaragandara. Iñaki Arostegi, egunon, zorionak. Bai, eskerrik asko. Hori bai, bihotzekoak emateko moduko bukaera. Bai, bukaera haino gehiago, tekit irtera, ni uste pixka datze bat egea, irtera txarra indeu. Lehenengo luzean ja 5-6 segundu galdu ditugu, eta orduzko estropa gorra intzaigu, ez? Baina, zorionez mutilak burua hotz mantentzen jakin dute. Gero bigarrengo luzean hortxe ja paren jarri geha, baina azkeneko metrotan Hondarribik izugarrizko latuk hartu ditu, hor bentaja hartu du. Ja bigarrengo zegoan 10-11 eta eskigu, baina hirugarrengo luzean egia esan mantendu dugu bentaja, eta azkeneko sufritu dugu, baina zorionez atzo kiston estropa da genuen, eta bentaja hona hartuta genekoan 19 eta nahikoa izan dira, Beituz esan zenian atzo, 19 segundo edo 15 segundo etziala, nahikoak. Ba, izateko, atzo gukin genuen bezala badaki Hondarribi eta Urdaibai osei momentutan egiteko gai diala, eta gaur erakutsi du Hondarribiak, ez? Poparen oso ondo etorri da, horra hausi du estropa, eta nik usten dedalaren meritu handiko estropa indeula, burua hotz mantentzen jakin deulako, gurean jarraitzen eta izugarrizko garaipena gurea. Zorionak, zuentzat 11. Sarozko Ikurriña, gozatu? Ba, eskerrik asko, enuke nahi aztu, Bebi Auto gure sponsor nagusia, 6 urte amazki gurekin, momentu zailenetan horre onda gurekin laguntzen, eta badakigu garaipen hau guretzako berezia den bezala, Bebi Autorentzako ere berezia dela, eta eskerrak eman behaiei, eta horre jarraitzen dugun aurren ere. Zorionak. Venga, eskerrik asko. Oriotarra pozik Ikurriñarekin gaur 2. eta 3. izan da Urdaibai. Hondarribia nagusi hemen sailkapena, labur, ea zer dioen Francis González Etxabarrik zara. Posi dago, edo nolare, ez da, egunon? Bai, egunon, oso posik, ez? Gaur estropada erra indugu, batez ere ikusi dugu Popairean, bigarren luzean ikaragarrizko luzea indugu, eta, garaipen ederra, eta, morala igotzeko ere balio duna. Bai, izan ere, Orio eta Urdaibai atzean utzi dituzu, eta hori ere salkapen nagusiari begira posgarria da. Bai, hala da, ez? Bandera ezin izan dugu irabazi, baina, ligari begira, punto bat jandiogu asteburu honetan Urdaibairi, beraz hor gaude oraindik borrukan. Gozatu, estropada ederra egin duzuela, eta guk ere gozatu dugula. Eskerrik asko, Frantzi. Eskerrik asko zuei. Hor duzue, 2 egunetako sailkapena, azkenean Oriotarrentzat Ikurriña, hemen sailkapena nola estutu den 4 puntu Urdaibai eta Hondarribiaren artean, Ibon Gaztañazpi ikaragarrizko jardunaldia ikusi dugu Zarautzen. Handia ikusi dugu atzozan genuen dena posible izango litzatekeela, eta horregatik dira handiak traineru estropadak, Mikel. Ederki eskerrik asko guztioi, zorionak Hondarribiarrek gaur egindako estropadagaitik, zorionak Oriotarrei Ikurriña irabazi dutelako bandera emateak gero ikusiko duzue albistegian. Eskerrik asko, gora traineru estropadak.